15 urte turra ematen. Baina badalki norbaitek zer den Aiaraldea? Aiaral? Zenbat dakite Laudioko merkatuan Aiaraldeari buruz? Hemendik Amurriora. Hemendik Amurriora? Zenbat kilometro? Aiaraldeako ezagutza? 13. 13 kilometro. Egia izango da, kaixo, zenbat urte betetzen ditu Aiaraldeak? 18? Gutxiago? 15. Hombre! Txalo bero bat! Laudioko azokan badaude Aiaraldeako produktuak? Gu dekogu gazta serranokoak, oroskotkoak, odolesteak gordesolatik, Penalti las vías. eta txorizoa bebai oroskokoak. Eta zuk badakizu zenbat urte dituen Aiaraldeak? Soy una fashion victim? Evidentemente. Galdera bat Aiaraldearentzako. Zein da Aiaraldeako azokarik onena? Esango dut Laudio, baina aretan ez dagoela. Aretan ez dagoelako. Areta, ekarri azoka bat, ja. Aiaraldean zer eramaten da gehiago? Gazta urdina edo ardi gazta? Ardi gazta, beti da nik, hemen ekoiztu da ardi gazta eta hemen gara pertsona tradizionalak. Gora ardi gazta. No, jupi, gora Euskadi, independentzia. Zenbat udalerri daude Aiaraldean? Kieta. Zenbat daude. Asko, no? Asko. Gaur azoka eguna dela eta, zein uste duzue Aiaraldeako produktu estrella dela? Izako ogia. Izako ogia, punto número 1. Eta Laudioko dolosteak. Laudio zer da, tortilla tipularekin edo tipularik gabe? Tipulakin, confirmamos. Laudio tortillera. Arro Aiaraldea. Zein esango zenuke dela Aiaraldeako restauranterik onena? El Dios den lekua, Eutxine, top. Laudio, arrain bat izango balitz, zein izango litzateke? Rodabaia, zergatik? Ondia, dotorea... Literal, Laudio, handia eta dotorea. Rodabaio. Laudio, fruta edo barazki bat izango balitz, zein izango litzateke? Aguakate, Aguakatea, eta zergatik? gustokoa da. Gustokoa da, Laudio gustokoa da. Uste duzu dela Aiaraldeako produktu estrella? Baldugu alakorik. Zuretzako? Gaztaren bat izango da, gazta tartaren bat, alako zerbait. Zein da zure Aiaraldeako herririk gogokoena? Laudio? Eta zuentzako, zein da Aiaraldeako produktu estrella? Utzi komentarioetan.